Orduan, egin zegoetena da apurtu. Berritu egin da berria eta orain aktualitatea eta azken berriak webguneko ari kronologiko batean dituzu eskura. Diseinua berrituta eta navigazio argiago batekin. Audio eskaintza indartuta, gertuko informazioari leku propioa eginda, gaurkotasuna lehenetsita, edukia pertsonalizatzeko aukerarekin bilatzailea hobetuta, guztia euskaldunoi kalitatezko informazioa eskaintzeko eginkizuna eraginkorrago betetzeko asmoz.